lerria bildutik oso argi daukagu lan itunen desagertaraztea ultraaktibitatearen amaierarekin, langile klasearen kontra, inoiz egin den atentatu larrienetako bat e, izango dela. Eta horren kontra mobilizatzeko deia egin nahi dugu zergatik bat batetik e, Madrildik inposatutako neurri berzentralizatzaile bat delako, bestetik hankapean uzten dituelako era bat ba, urteetan lortutako lan eskubideak, langabeziak gehiago prekarizazio gehiago gazteentzako esklabutza erregimena, eta emakume hontzako etxean egotera kondena hori eta gehiago ere ekar dezake lan itunen desagertze honek eta horregatik uste dugu kalean aldarrikatu behar dala, berton Euskal Herrian erabaki behar ditugula eta langileekin batera erabaki behar ditugula lan harremanetarako arauak eta lan, lan eskubideen babeserako, markoa horregatik mobilizatzeko deialdia egiten dugu, herritarrak kalera atera daitezela benetan eraso e, larri hau salatzera eta gure kasuan Euskal Herria Bilduk elkarretaratze bat deitzen du, datorren larun baterako, ustailak zei, eguerdiko amabietan Bilbon konfebazken egoitzaren aurrean. Lan erreformari ez, Euskal Herrian erabaki, hori izango da leloa.